Nosotros lo que queremos con este acuerdo es formalizar una relación que existe desde hace muchísimos años, ¿no? Y dotar a esa relación de un marco que nos ponga un poquito de dinámicas, de orden a la hora de trabajar con las diferentes cooperativas de la división. Es decir, en todo lo que sea identificación de talento joven o no tan joven, en lo que sea desarrollo tecnológico por medio de proyectos de investigación, contratos de investigación, todo lo que sea recualificación, formación continua. Entonces, el hecho de formalizar la relación y generar canales de comunicación estables pues facilita que esas cosas sucedan. Gure helburua da gertutasuna lortzea MU eta gure kooperatiben artean, gerenteak eta presidenteak ezagutzea ze gauzak egin ditugun elkarrekin, azkenean lortzeko kolaborazioak eta kooperazioko proiektuak. Arlo bi desberdinetan, gauza bat da talentuarekin lotu, jentea ikaslea gerturatu gure gana eta gu gerturatu ikasleen gana, eta beste alderdi batetik innovazio eta I+D-ko proiektuak elkarrekin burutzea. Aurkezpenan entzun ditut hainbeste arlo, lan egiten duela, esnekin, holako gauzatan eta hain esparru zabalen lan egiten zuela, eta entzun dut, arlo mekaniko, fluidon, vibratorio mundun, baita operatibo aldetik hainbeste proiektu garatzen ari diela, inteligentzia artifiziala eta holako arlo oain garatzen ari dienak eta guk kapaziadek ez ditugunak barrun, nik uste hemen aukera eduki ditzakeula aurrera ateratzeko. Niretzat esango nuke Mondragon Unibertsitatea bera historikoki izan dela partner estrategikoa guretzat eta hala jarraitzea nahiko nuke gainera. Guk urtero 40 bat dual izaten ditugu gure fabriketan eta 20 bat ikaslea edukitzen ditugu baita praktiketan. Horrek erakusten dau talentuarekin zelako lotura eta harremana daukagun. Horretaz gain 2018an egin genuen hitzarmen bat Edertek eta Mondragon Unibertsitatean bitartez lortu duguna da transferentzia teknologiarena elkarlanean egin da eta hor daukagu proiektu bat delikada, inteligentzia artifiziala erabilita esate baterako, momentu honetan begiratzen ari garena, inkluso negozio bat egon daiteke horren atzean, Nik esango nieke beste kooperatiba batzuei lankidetza hori irtetzen dela borondate baten ondorioz eta berei ere gonbidepena egingo nieke zelako jakintza eta zelako aukerak ditugun hemen inora joango barik.